Arratsaldeon, ikusentzule maitagarriok, eta ongi etorri Txorienera, osteguna, errezeten eguna, kontu pila baten eguna, pintxopotea, gaur entrenamentua futbolekoa, eskalada, eta zer gehiago. Guk ostirala daukagu bakarri jai, etxian ostirala bakarri daukagu jai. Eta hemen, Txorienen lanerako egune hontan, risotoa prestatuko dut. Kuia risoto bat egingo dugu, oin dauzkagun hontan. Hau, Tio Javier lapurtutakoa, hone daude, azarotik ero dauzkagu etxean, eta hauek erabiliken ituen baita aiteko horre gau beltzean. Nire, semio hando ibilizian, gero kontuatu zen. Hauzegi saiteko eta, ez? Ja, azte betera usteldutan, usai bat, gelanan gixajua. Bueno, hori, gaur, risoto batean nik uste dut, hobeto ongo dela. Eta lehen errezeta moduan hau jungo da, eta bigarrena, bitelik zer ingo digu? Nik ingo ditut olako edalontzitxo batzuk, aguakatearekin, eta izango dituzte bebai, otarrenska broxeta kurruskari batzuk. Beraz, olako mokadutxo batzuk. Oso, no? Bi errezeta hauek dira gure gaurko eskaintza, eta lehena horrela joango da. Barazkiak moztu eta barazki salda bat egingo dugu ordu erdiz. Kuia erditi moztu, hasiak kendu, zuritu, laurdenetan moztu eta laberatu egingo dugu eskaiarekin, piperbeltzale batzuekin, baratxuriarekin da oliba olio txorrota batekin, 180 gradutara barazki salda eginda daukagunean. Sartagin ero lapiko zabal bat zutan jarri, olio txorrota bota eta arroza bertan minutu batez gorritu. Ardo txuria bota, utzi lurruntzen eta ero saldarekin busti. Labeko kalabaza atera, birrindu eta risotoari gehituko diogu. Dagoenean gurina gazta gehitu, urtzen utzi, ondo nahasi eta ero tipulin pixka batekin zerbitzatu. Orduan, barazki salda bat ingo dugu. Eta barazki salda baita, hemen saldaketa aipatzen ditugunean, aragianak eta ordo luzez da daukitekoak, barazkia daukar sustantzia. Ez da ezur bat moduan muinera heldu bidala eta hango sustantzi guztiatara behar duela. Hau, arrai salda bat izango zen moduan. Ordu erdirekin nahikoa da, gehiago guztiak ez digu emango ezer. Emango dio norbaiti elektrizidadia ordaintzen nahi zen nahi, baina bestela, berak ez digu emango. Orduan, ordu erdirekin nahikoa da. Ingo duna, mosketa, hunditan moztu, eta botako diot, apioa, porrua, zenarioa, baratxuria, piperbeltz ale batzuk, eta eskai pixka bat. Irakiten hasten denetik, ordu erdi. Egia da, denbora gehiago gusten badugu, urak ingo dagoela, irekin eta azkenian salda geratuko dela, askoze konzentratuagoa. Baina ez da ezurren salda bat bezala. Eta gero, zaporetxu hau nahi badozue salda bat, barazkixena baldin bada, aldo zuele lehenko, olixotik pasa, horre golan zapore dana karamelizatu horrekatara, eta hor bai gero egozi da. Hortuan, atarako jatzue, zapore komplexu hau bat eta intentsua haua. Niri gustatzen gat, barazkixei be, errealdi txikitxo bat emotia. Lehenkoan apio erabilen nuen etxan da, gaur oin moztu duenean apiak usai berezia du. Eta ez da izertako erabil nuen, pure bat egiteko eta umeak sartu zen txikite. Eta zeu zain da, berezia baiet, txarra. Txarra. Ala ba, ume badakizue, holan, simple, eta gero egia esan ondo jantzuela, baina usaia egia esan momentu hortan, bat zegoen olako apio usai potente bazuk aldean, da, zeitu esan zuen, txarra. Batzutan, barazkixako lan gainera ez ditxugunean ezagutzen eta hain usain bere igarrixa daukenean, badie apurtxo bat... Eta ez gaudelo dituta, ez da apioa oso gure oskailuetako barazkiotez. Guk, ez da, gure baratzean, nidak idala, inoiz du. Ez dut, ez ni txikia, bai, txikitan bai, neukan hori gainera Tintinen komikitan, han opioarekin da droga sala eta entzuten, eta nik amamari banekian da apioa, eta nik amagana joten da amamak droga deko ze hortuan da, ez? Opioa zan droga, Tintinen agertzen ziana, esan apioa. Begibistan behintzat ez zauzkan. Bai, nik momentuan hori pentsatu, irakurri nuen, ala, gure amama, holan gero Mercedesa, normala. Pasagaitezen, hortik osasuntxu aldera geixau, eta egisa da gaurko platera oso osasuntxua dela. Kuiak ematen dutza edo gehitze dutza platera honei A vitamina, C vitamina, potasioa, zuntza, beta-karoteneoak, eta horrek azkenean itzen dau gure sistema immunitarioa indartu, azala bebai hobetu, eta digestioen dako bebai ona da. Beraz, plater osasuntxua kuian aldetik, arrozak bebai emongotza karbohidrato komplexu bat, orduan horrek emongozku energia, ez da, energia iturri bebai
bueno, epe luzera. Bai. Horan, eskatzula iraunkorra da, eskatzula lan segitxuan geisten. Eta hauen leike, bai, aragi zaldakin, edo barazki zaldakin, eta olixuakin, eta belar usaintxu batzuekin. Orduan, egisa da, badala oso plater osasuntxua. Gero gehitxuko zau, gantz puntutik behitxuta, gurina eta gazta, da horrek emongo zau lan zaporian sakontasun bat, baina, bueno, bada nahiko plater orekatua. Osua esan dezagun. Bai, goxua. Vale. Hemen, piperbeltz ale batzuk, gero besteak kuia labean iteko erelikot, eta eskai adartxo bat baita. Honi tapa jarri, eta esan dagoa. Ordu erdian, kandela, hortxe. Eta oin, bueno, kuia, ni potimarroi hau normalen, hemen erabil izan du txorienen, ez da zuetan zuritu behar, baina errezeta ondan zuritu bingo dut. Bestela, egosketan eta iken baduzue, hau, ondo egosita, hori bai garbitu, honek badauzka hemen, ekologikoan aztarnak, zigilua alegia, ondo garbitu, baina, bueno, esan dakoa, kontu kasu honetan nik ingo ditu dana da zuritu, eta norbaitek hasia nahi baditu landatzeko, bakizu batu, gero lehortzen utzi, eta badukazue datorren urterako, hazi pila bat, benetan, hazi pila bat ematen dituela. Janpipa batzuk izango ziren bat, bestela, jateko. Landatzeko edo jateko, hola, lehortze dituzu, gero labian errezeike, espezia batzukin, eta kalabaza krema bat itxen dozunean, gainetik bota, eta hori oso ondo geratzen da. Bai, eta, bueno, garbitzen badozue azala, gogoratu ondo lehortzen, gero, mosterakuan, bueno, egisa da kalabaza gogorra dala, eta labankorra izan leike. Beraz, ondo lehortu, eta hortan bai, arriskuri barik. Niri gustatzen jat, honekin zuritzia, patatak zuritzeko gaiu honekin. Honek badauz batzuk, izaten diela apurtxo bat handixauak, eta bueno, igual apurtxo bat errexagoa bada. Alatabe, labian itxen badugu, aldugu, holan sartu, eta gero zuritu. Eta gero askoz berrexagoa da zuritzeko. Esaten dut, badaudelako jendia, labanakin ez dala intrebea, eta, bueno, atzamarrak apresiatzen badituzu, hori da zura aukera lehengo, azalakin erretzia. Guk ingo duena da, zuestitu gorritu ingo du, alde guztietatik, bestetik ingo genuke bakarrik gorrituko zan alde hau, eta kanpoko aldea ez genuke gorrituko, ez? Orduan, bueno, labeak, zandakoa Patrik izan duena lehen barazki, errezeta hau iteko ere, nahi izan ezkero egositain alduzu, hartu, potimarroia egosi uretan, eta gero pure batein. Baina hori netza oso urtzu geratzen da, orduan aukeran, labean erreta, beste aukera hobiagoa da. Eta kalabaza bada, bueno, varietate desberdinak ezagutze dituzu gaur, lehen, nik, baserrikua, osea, kalabaza... Gure luzea gonda, betikoa. Luzea hemengua, ez? Gernikako kalabaza ditzen dana. Baina, bueno, gaur egun, badauz, kakauetian, potimarroia, badauz, olako kalabaza desberdinak heldu diela gure lurraldera, eta guk danak onartzen ditugu. Egia da, batzuk onak dira purerako, beste batzuk lan gixatutarako, nire hau, potimarroia pila gustatzen gara, ze badauka puntu gozo bat. Da oso krematxo eta badauka puntu gozoa. Eman dit jefak oin ikastaro bat, honekin hain izenean, hartu dut eta, betu hain egia hain dune ikerketa. Pure iteko hau pixkat aretzua geratzen da. Baina horretako gure betiko, hola, txoin, astiro, Paula, menzera, zer esan dozu? Papela eta bolígrafo hartzeko temporeik bestite eman. Master of kuia. Master of kuia, gero, bueno, galdetuko zau. Ze errezetak egia da kuiakin biediela. Ze lagun batek hortua badauka, edo, ez dakizure kasuan, amak jarriko itxun kuiak. Baina, bueno, hemengua landatzen bozu, tiona, horrek zuk dakotzuna potimarroa txikitsua die. Baina etxekuak, baina dauka, holako, etxaurrean, baserri horrien dugu, holako aldapatxo bat, holan politia jarritia, plastiko beltzakin da, dana beteta. Baina beteta izaten den, baina pila, eta ero, karo, etxerako geratzen di, eta beste, unmeai eta egia da, horre gau beltzean, oparitu genitun pila bat, eta eskulanetarako gehienak erabiltzen, ez tekin jantzan bat egun bat hortik. Eta, gero, asko ematen duen barazki badala. Bai, asko ematen duen barazki badala, eta sormena bier dauera, ez? Ze hori gertatzen da kuiatxoekin, bere senide dan kuiatxoekin udan oparitze dutzuela, edo dauzkatzula pila bat, eta azkenean bukatzea itxugula betiko errezetak egiten. Beti kalabaza, beti kreman, edo nire etxean behintzat, kreman pila bat. Gure etxean pistoa, pila bat. Kalabazakin? Kalabazakin ez, kuiatxoekin ez zinela petak. Kalabaza, porru patatei eta kreman. Eta kreman. Gure etxean pure naranja, usteten da.
Bai, nire etxean bai, gure orilla, guretako. Eta egisa da goxua dela, baina beste errezera datu bai probatu alditugula. Hemen txorinen egin izan ditugu pastan, egin izan dugu dilistekin, egin izan dugu gaurkoan bezala risotto bat, bizkotxoan, eta bueno, ez dakit ideiarik baldin badaukazue, bidali, email bat, txorienabildua@eitb.eusera, eta guk, eingo bate hon bat, eta batez be, ideiak emongo txorienetarroi. Ze gainera, kuia bada, barazki bat, udazkenian bai, neguan be bai, baina udaberrixan eta udan be bai, badaukagula, zera, bizasoi desberdin ditu, eta ia urte osoan daukagun landara bada. Orduan, eskertzen dira, ez? Errezetak. Eta erabili aldara, pilo, eta bestela, guk etxean arkoia erori izan ezkero amadaukan moduan, bera egiten duena da, laukitxotan moztu, poltsatxotan sartu, eta gero hori izostu gaiuan garbituta, eta orduan oso komodua da. Eta ondo desizosten da, ondo ematen da? Izostuta erabili behar duzu. Ez utzi, olako gauza barazkiak eta ez utzi desizosten. Inberdiena da, izostuta daudela, ze bestela hor zukupila bat galtzen duzue. Orduan, izostuta daudela hor hartu, eta orduan horrela baliatu. Eta orden jat, eskaian aroma? Baiet. Pila bat. Bueno, zua jetxi eta ordu erdi. Hemen, piper beltz, alde batzuk. Batzuk? Gutxi. Koiarak bat dira gutxora. Baratxuriaren hau zuritu gabe, zaporea bakarrik ematen edu, ez du erabiliko gero. Hemen azalda guzti. Eskai gehiago. Hementxe eta hementxe. Gatza eta piper beltza eta oliba olio txorrota da. Labea 180 gradutara daukat, eta laban bat sartu eta biguna dagoenean. 40 minutukin ero gutxi gora bera egin da izango duzu. Oso ondo. Hementxe gero zigorrak erabiliko dau karnaroli arroza, eta guk hemen txorienen raisotoak eiteko erabili izan dugu bai arborio arroza, bai karnaroli arroza. Eta honek amilosa pila badaukie, eta orduan itxendabiena da aleai, testura eman honek xurgatzen dau salda pila bat, eta inguruan dauzkan saporiak, eta asko itxen dau, egosketa geldo bat erabiltzen zabizenean, ondo egin zure risotoa, ez? Azkenean, ez badituzue honek bi varietateak aurkitzen hemen, gidoilarixak ondoekan varietate zaiauak, ze arborio eta karnaloria gaur egun hemen aurkitzen ditu. Bai, supermerkatuan eta denda espezializatutan aurkitzen die, baina badauz beste arroz mota batzuk, gehiago italian erabiltzen dienak, maratelli arroza, biaole nano arroza, eta horrek antza die, antzerakoak bai, borobiltsuak, txikitsuak, ia perlatuak dienak olan txurixak, eta horrek xurgatzen dauela, likido pila bat. Baina, hementxe Euskal Herrixan, zer aldugu aukeratu, olako bat, izaten ez badugu? Zein ez dugun aukeratu behar, behintzat badakigu. Bai, baina zein aukeratu. Luzea ez, sekula. Luzeak azkenean ez dauka hainbeste almidoi, eta solte aukeratzen da, eta azkenean ez tozko ematen risotoak daukan krematxu puntu hori. Orduan, guri komeni jakuna da bomba arroz bat erabiltzea, Espainiako varietate bat dela, eta hemen Euskal Herrixan bai, aurkitzeko errez egoten dana, edo bestela arroz borobila. Arroz borobila. Nafarroan eta ekoizten da baita arroza daukazue, orduan aukera, bai. Edo zein arroz olan pixkat almidoia eta badaukana, eta ez, hemen jazmin, olako basmati batek ero, risoto batean, egin alduzu, baina ez da geratu, emaitza ez da berdina azkenez. Eta gero egia da, adiz, badauzela Asian eta olako postre batzuk, hemen egin izan dugu usteot, mango sticky rice deitzen da, Tailandiako errezeta bat, itxen dela arroz luzearekin, eta arroz luzea geratzen da oso krematxu. Baina ez almidoia askatzen dauelako, mugitzen dugulako, baizik eta gero dolearako olako koko almibar batekin, azukrearekin, eta horrek ematotza krematxu puntua. Orduan, hori barazkixekin, kremakin lortzeko oso zaila izango zen. Sartu biko zen, hori. Esnegain pila bat, gurin pila bat, gazta pila bat. Gazta gehiago, eta... Baina ezkenean risoto batek, baduka hori ez. Gazta eta gurinan zaporia, geixen bat be, barazkizena, eta gu. Da beste zapore bat nahi dugu, ez bakarrik gaztana. Bestela errez egongo zan. Edo zein arroz erabili, gero gazta pilo bat bota, da listo, risotoa, eta risotoa ez da hori be, ez? Da gutxinaka salda, gutxinaka egiten da, etengame gugitzen da koiara batekin almidoia askatzeko, eta beste sekretu batzuk dauzka. Hemen, oin esan duzu hori, makan txiz,
berriro tentatuta nago egiteko, txorienen egin genuen behin, eta ez da, nik errezeta hori atan nuen, eta ez ne kondentsatu piat, eta egin beste errezeta eta aurkitu du. Nik hori ez dakit nondik atara zinun, baina originalak ez dauka ez ne kondentsatu. Ekarriko zu liburu hori, gaina da, New Yorkeko errezetak deitzen da liburu, eta han agertzen da. Eta, karo, egia da, kasta gutxio botaniola, han jartzen zuena baino, baina hala ere, enitzen ni oso konbentzituta atera, emaitzarekin. Ni makantxiz gustaten. Bai. Aitortuko. Ingo bat. Bale, salda egiten gure kalabaza labean, eta hemen tipulatxa moztuta txiki-txiki, eta erregosten jarriko dugu, oliba olio txorrota batekin. Gero, arroza bertan bota, eta pixkat minutu batez kozinatuko dugu, eta gero hasiko gara, hemen ardo txuriakin eta gainerakoekin. Aurreratzia, labekoa, emaitza hemen daukadala, hau guen birrindu ingo du, eta bai behar duguna bertan erretiluan geratzen den ura, ur pixa bat. Hau hemen utziko, geroko, eta hau birrindu ingo du. Eta gero gainetik botatzeko laukitxo batzuk ere gordein ditut. Hauek laukita moztutak gero gainetik joko dira. Oso ondo. Atalez atal. Berez, amandik atarako die eta perde xente, Bai, 350 gramo jarritut, kalkulatzen da gutxi gora era, risoto batean, 75 gramo ero izaten dela buruko, bai. Beraz, kantidadia atarako da. Eta ziur nau, bai, karabaza errea, salda goxua, risotoa, eta makantxizak bai, ingo itxustela brulen. Ezagutzen duzu brule? Sukaldaritza eskola bat izan daiteke? Bai, sukaldaritza eskola bat da, desgaitasun intelektuala eta urritasana daukien pertsonak ezitzen dituzte, eta trebatze dituzte mundu profesionalian horrek integratzeko. Sortzaileak izan ziren bi, Sandra Cabezudo eta Pablo Avellanes, eta gainera hau itzen daue inungo paternalismo barik, eta inoz pena emoteko intentzioekin, baizik eta benetan sinisten dagoelako proiektu honetan, eta pertsona horrek gero lan munduan daukien trebetasuna apurtxo bat indarrian edo balorian jartzeko, ez? Pablo hau ingeniaria da, baina 16 urtetatik dabil olako asoziazio desberdinetan voluntario bezala, eta Sandrak bere partez ikasi zauen lehengo sukaldaritza, ekonomia eta gero gizarte langintza. Beraz, nik uste dut, 3 uztartzen ditun proiektu bat dela, ez? Zera, alde batetik, sukaldaritza eskola bat, nun ointxe dabiz egoitza bat sortzen, baina oinarte auki dabien, alokatzen zituzten gelak eta sukaldiak. Gero Madrialdean dau, bai. Gero badaukie taberna bat, praktiketan eta jartzen dien ikasitxakuak, eta gero badauka, formazioan lana. Hor badaue bai Bizkaian, Peñascal Fundazioa, Euskal Herri osoko kooperatiba da, baina Bizkaian dau batez be, Peñascal Fundazioa, eta Peñascal Fundazioa berdin garatzen da, ez? Azkenean, honek gainera, itxen dauelan, bai kanpuan, hau da, beste enpresa batzutan, bai Peñascal enpresan, eta honek hornitzen ditu azkenean katerin desberdinak, eskolan jangelak, enpresa publikoetan kafetegixak, eta zerbitzu desberdinak dituzte, eta hori kasi ostien, han bertan aldozula egin lan, beraz, da oso proiektu, politxe da. Jatetxe bat badaukie, uste oso ondik aldean dagoela. Eta baina hor badakizueku Bizkaiko sukaldaria bagaudela elkarte batean, bizu bizanekoa, eta antzekoa da, hor ordaintzen du txartel baten bitartez, eta inok ez daki, batzuk ez dauketenak diruik eta ez dute ordaintzen. Anonimoa da. Anonimoa da erabat, orduan, proiektu oso politxa eta interesgarria. Bai, honek itxe dutze, 120, olako txartel batekin, txartela anonimoa da, ze batzu txartelakin joatia dabe bai, azkenean, pertsonala da, eta anonimotzat ematen da. Badau, beste, hau da guruzu jatetxea, zuk esaten duzuna? Bai, guruzu, bai. Hori da, guruzu jatetxean gainera proiektua, jatetxeaz gain, proiektuak dauka gainera, edo funtzionatzen dau kultur eta topagune bezala. Orduan, ez da bakarrik sukaldaritza da taberna da hostaleritza, baizik eta itxe dituzte, erakusketak, kontzertuak, eta beste hainbat ekintza kultural oso ondo dauzenak. Interesgarria dauzkaula, gure inguruan, Bai. Eta, sukaldaritzarekin lotuak hainbat bereitako. Eta
ardatza sukaldaritza da, baina azkenean sustatuz bai, gizarte inklusibo bat, ez? Azkenean, hori bie dugu, geroz eta geixau. Bueno, tipulatxa eginda, arroza hemen, pixkat, ondo erregozi dut, eta orain, ardo txuriarekin bustiko du. Ardo txuria, lurruntzen danean, salda botatzen jungo gara. Oso, Hemen daukagun salda, ero, bestela, dagoeneko iragazita daukagun salda. Espadanik, ordu erdian ematen zian denbora, baina esan du, espada ja ondo, hau da semiak esaten zabena, zeu zai dago aita. Apio zai. Baina ez da opioa, entera unitzen ni. Ez da txarra bat ez. Inkluso buruz berbaitzen dugunean zigor, zineman munduan, bakizu 2008ak markatu dauela horako inflexio puntu bat, zera lehenengo aldiz jartzen diela emakume protagonistak eta gizon protagonistak pelikuletan maila berdinean. Lehenengo urtez 2008an. Eta hor badau test bitxi bat, Bechdelen testa deitzen dana, ez dakit inoiz entzun duzun. Sekuela entzun gara. Eta da, horako 3 galdera dauz. Eta galderak, lehena da, bi emakume bat baino gehiago agertzen dira pelikulan isketan. Bai. Bigarrena da, euren artean hitz egiten daue. Eta 3garrena da, hitz egiten daue gizon baten inguruan edo gizon batekin erlazioa daukan zeo zerrekin. Eta, erantzunan arabera, testa gainditzen dau edo ez. Eta, testa gainditzen daue, Mujercitas filmak, Barbie filmak, eta olakoek, eta badauz, beste 80. hamarkadako pelikula klasiko handixak, 2000. hamarkadakoak da 80. hamarkadakoak, badauz, El Padrino, Señor de los Anillos, eta olako pelikula pila batek, klasiko handixak, eta kultura eraldatzen da, erabat, baina, berdintasuna sexuen artean, zineman behintzat pantailan, bidia badagabi zeitzen, baina ondiokan asko geratzen da, ze gainera emakumiak normalian pantailan estereotipo bat jarraitzeko dabiz, ez? Emakumiak normalian izaten dira gaztiak, lirainak, politak, eta hori, behin ikusten da hori karrizketa bat, andra batena, nira deina zeukana, 55 urte, eta gaztetxo bat. Emakume bat. Eta esaten zaben, kastin batetik bota inzabiela, kastina zan, eitxeko 70 urteko gizon baten maitale. Eta zaharregia zala. 25 urtekin. Eta esaten zuen, mesedez, lotzagarrixa. Eta hori, horako Espainiako pelikula batetik, kastinetik bota inzotzila, ze, nahi xaben, norbait gaztiagoa. Da gizonak, zeuskan, 70 urtea, erretiratzeko jasaben. Eta hori ez zeitzaien abizatzen, nahi dut esan, kastinera egiten juten dienak, izan dezatela, 30 urte baino gutxiago, ez dakit. Ez, abisatu beharko zuten, edo? Ez da abisatzia edo, ez da kontzeptua, bera. Berez gaztia, jode, 70 bati. Edo 40 bat, pentsotan gat, lotzagarria. Baina, oindala gutxi hitz egin genuen pelikula honei buruz, hau ez da bakarrik, hori ez, emakumen da gizonen artean pasatzen, baizik eta, arrasakin bebai pasatzen da, eta badauz olako desberdintasun pila bat, adibidez, Sirenatxuan hau pelikula egon ginen berbaitzen, eta, zelako polemika edo izkanbila sortu zen, protagonista beltzan azalako. Hau da, erdi arraina eta erdi emakumea baina beltza ez. Osa, eske hau da. Horako pauso pila bat, ez? Eman bideo ondiokan. Eta males, oraindik gaur egun, horrela hau. Hori da. Bueno, hau izango da, gero, guarnizio modu gainean jarriko dio, ja behin eginda dagoenean, pusketak eta ikusteko. Eta risoto bat bakizue, risoto da hemen, lurruntzen doa, eta buiak hasten zaigunean arroza salda behar dut, beste koiaraka bat. Eta noizean behin, hau ez da paella moduan esaten dizutela, ez da mugitu behar. Ez, guk hemen guztiz kontrakoa. Hemen nahi du mugitzea, arrozaleak apurtzea, eta bere almidoi guztia askatzea, ez? Orduan hemen, lehortzen ikusten dugula, gehituko dio. Eta 10 minutora amazkegunean, 12 botako diogu hemen indako purea. Hau da, hemen gero, arroz laranja bat nahi dugu. Atzo, izokinarekin laranja ginen, laranja kolorea, gora laranja kolorea, horrela jarraitzen dugu. Eta esan dakoa, honik gehituko dia besteko erakada bat, eta gutxora era 15 minutu beharko ditu honek.
Hala ere, esan dago, 10 minutu amazkinean, purea gaituko diot, eta, bueno, utzi guzu hemen hau, hemen ez dauka beste misterioik, egite pixkanaka, eta gero etorriko gara bukatzen. Ari da gorputza hartzen dago, Bueno, dagoeneko 15 minuturo, masei, badamazki hemen, orain gurina gehituko diogo, Bai? erruz, Hau da, eskuzabal. eskuzabal, eta sua itzalde egingo du. Hau, sua itzalde egingo du, ondo purtzeko gurina, gero gazta gainetik botako dugu eta utziko dugu minutu batez taparekin. Gazta hori urtzen jundadin. Da ero, beraiek esate dute moduan mantekatu ero ingo dugu, hau da, dana batu ingo dugu, krematxu utzi arte. Eta bien bitartean tipulina moztuko dut, eta hau izango da, bueno, gainetik eramango duen ikutu berdea eta freskoa. Gainera, antzematen da, badala kalabazakin jako risotto bat, ze koloriak hori ez dut baina, bueno, egia da, risotto originala edo badala Milaneko risottoa, eta hau azafraiakin eitzen da, berez, haukala kolore bat olan, bueno, hau igual laranjegi izango zan, baina badala olan urre kolorekoa izango dugu, ez? Indugu, hemen ustot... Txorinen egin jogu. Egin genuela, eta gaina, ez da, Leonardo Rutakin egin genuen? Leokin egin genuen, ez? Bai, uste berarekin egin genuen, ez bera ezaten zuen, bertako risotto honen hau dala, Milangoa ez da gizer, eta... Bentsat, originalena bada, niri aukeratzeko ematen bada oztazu, nahi xaudot, onjoena. Hombre, eta kizar. A ber, berak esaten badago, nana esaten bada zafraiana, nik esaten dut, hori dala nedako nena. Eta hemen nik txorien hemen bai nauen risotto bat otarranxka eta gazta urdinakin, da hori bebai, niri asko gustateko, baina nire gonbidatuei pila bat. Eta egia da, arroza daue, beti arroza egoten bat artean, ez, errezeta baten. Bueno, hemen... Eta ja, arroza eta gazta egoten badiet artean, ja... Urtu zaigo, eta hain, hau izango zen, beraiek esate dute mantekatu, pixkat lan hartu, eta nazingo dugu, hemen sartuko ditu gorderako pusketak, pusketan batero beste geratzeko. Eta gira da, kalabaza badala, bueno, elikagai bat gozo puntu horrekin, horregatik oso ondo joaten jako, parmesano gazta, gorgonzola gazta apurtxe bat kontrastia itxeko, gazta holan nortasuna daukan gazta bat, ze bai, gozoa da batzuei dultzegia pentsau jaki, ez? Errezeta hau, bueno, ingo duna, eta guk, behitu, hainbat urtetan jatetxetan da gaizki izan dugu, guk jartzen genuen beti plater sakon batean, eta holako montoitxu bat. Beraie Italian, eta ikusten nahi nahizena egiten dizutena risottoa, zabal, hartu, ipurdiko batzuk emon. Eta hau zema pertsonan dako da, zigor? Hau jan aldozu? Hau bai? Hau bai. Atzango moko rezetak etxen hasi gara gehiago. Bueno, horrela, zabal jarri, galbitu aixkina hau. Bai? Hemen, bai botako digu, oraindik ere, gazta pixka gehiago ikusteko, eta bukatzeko, tipulina. Piper beltzan noski, eta hau izango zen, bueno, gure gaurko lehengo errezeta, eta horrela iten dabe, zabal, nik beti indot, esatu zut, holan sakonean, eta holako, koiaraka da bat. Tendentzia da. Baina, bueno, bai, gaur egun, italiar sukaldariek horrela iten dute, eta guk, beraien esana jarraituz, horrela indu. Hemen daukazue gure kuia risottoa. Hala, ba. Hau goiarakin, zer sardezkarekin. Sardexakin be? Goiarakin gehiago hartzen da. Hala, hartu koiara, non da, Valentzian ero atatzen dizute koiara, zane jateko beraien paia hundio. Gaur egun, sardexka be. Honek daukan loditasunakin lasai, sardexka hartien ez dela joengo. Goizua oso krematxua eta bere puntuan dagoena. Ze kombinazio hona iten da behin, zuk esan duzuna, Azkenean, badauka gaztaren da nortasuna, baina eraberian oso ikutua, krematxu. Ganda, ero, oize, broseta batzu jateko besterik ez doko dutokia, zabelen. Bueno, guakamoliakin izaten badie ez? Venga. Venga, ba, goi ez eitxera.
gizotuak oso geratu da, baina, bueno, honek eskatzen dau sarreratxo bat, solan mokadutxo bat, Bai. eta nik uste dut oso ondo joango dala lan kontrastia itxeko, aguakatea eta otarrenska edalontzi bat. Eta zu gabe. Zu gabe, bai, otarrenskak ingo itxugu laban. Abito. Beraz, adi errezari, holan joango dieta. Otarrenskak arrautza eta 20 minututik pasa, broxeta baten jarri eta 10 minutuz 180 gradutara labean egin. Bitxartian aguakateak gazta krematxoakin, martorrixakin eta lima eta limoien birrindura eta zukuekin birrindu. Oliba olioa gehitxu eta berriz birrindu. Edalontzi jotxo batzuetan oinarrixan jarri, eta gero otarrenska brotxetak edalontzitan jarri eta pipermin txikituakin apainduko ditu. Pero solako, bueno, aperitibotxo batzuk nik ekarri ditut hemen zurito edalontziak. Eta, hola, niri egisa da, holako mokadutxuak zerbitzatzeko eta gustatzen jarrera, politxa diela. Eta etxean beti, euskagula, bintzan etxean, beti goten dira, beraz? Bai, beste batek esango zuen, txikitoana ere bala izango dela, o tamaino batik. Bai. Baina egia da, gaur egun gero eta garrantzi gehiago ematen zaiola. Etxean, urandako dira, Hori bakarrik? Bai. Txikixa? Gurian, gu daukagu sagarduaren edantzia, hau da. Nik bai hori baukat, baina Ondo honek eratekoa. dauzena eta... Guk hain txikixa, ez dago bezer. Justo eta gutxienekoa 250 mililitro. Hortik gora, denak. Baina, gaur egun, zenbat entzuten dugun, jendia hartu eta sagardo bat, bezez, baina kopan. Ez? Eta lehen, egia da, holako, baitiko itura batzuk eta aldatzen ari direnak, eta, ardoa baduk, igual barneratuta, ez? Ez dakit nolako beltza bada, kopa zabal batean, sudurra sartu alizateko, bere lurrunak zabaldu alizateko, eta hori koloriat ikusteko, gero, zen da jendia ja hor, beti daukau dano kuadrilan, ero familian norbait aditua dana, eta kriston txapa batatzen izu, beti berdina, egin kasu, gero txuriak finagoak izaten dira, hotza eta hola mantentzeko, baita azpitik heltzeko eta ez berotzeko, garagardo batzuekin ere kopa erabiltzen da, beste batzuekin pitxarra, beste batzuekin edalontzi horre tubosko luzeak, duela, iazko urtean, zioten Irlandako badago garagardo famatu bat, eta erreportai bat inzioten, han lanian, beraien museoan lanian egon zen Euskaldun bati, eta arek, nolako ohitura dauzkaten garagardo hori zerbitzatzeko garaian, erateko garaian, eta oso interesgarria izan zen, Eta horbe ikasten duzu, hori, segun ze garagardo, mota bateko, txampanarekin beste batzuk, sarrerakoa honek hartzen mozu, olako bermut bat, horre ja izaten diolan, kopa zapala gorantza. Bai, bakoitzak aukala bere holan, kasualidade, eta ez da holan, kasualidadez ez da iten, tana daukatela sekusia. Nik uste dut batzuk, bai, ez dakit postureoa dan edo moda dan. Hortik ere ongo da. Baina, bitxu, lehen gogunean joan nintzen getxoko jatetxe batera, eta nik enauen probau. Baina, bada, holako peruano bat. Eta gero eskatu zaren honek pizkoa, dala bertako lan koktel bat. Eta tarazotzen horako kopatxo triangelutxuak horrek, eze aukiko zaren hor bitxupito, eze bez, 16 terdi, kopa bakotzak. Kopan kulpa ezan. Hori da, kobratu zioten anan, kulpa, gu kopak ez daukate gaur errori. Eta egia da, ez dakit, aukitzen badozula, behintzat, ordu erdirako edo lan kopa, baina hori izan, segitxuan erateko da ez duzu. Da ontsa zer? Eta zer. Esan dizut, danak daukatela jatorri bat, eta, hemen itzegin gendu egun baten, txikitoa, hemen garai batetakoa goratzen zarete, olako ipurdi lodia, 600 gramo pisatzen zituen edalontzi horrek, eta 120 mililitro besterik ez ziren sartzen. Hori bakizun nondik etorri zan, Inglaterrako Victoria Eugenia erregina, Bilbora bizitan, eta jarrero zituzten olako faroltxo batzu moduan herrian zehar danak, eta ziren olako ipurdi lodia, eta kabide txikia, argia, olako belatxo bat ero jartzeko. Hoiek, gero bota beharrean, eman inzizkieten tabernei eta horra ziren txikitoak ateratzen. Eta egia da, hemen zenbat aldiz entzun dugu, zein behar dugu, jungo haiken, ez dakit nola, beira altzaketa, levantamiento de vidrio esaten dan hori, dator, lehen, txikitoak pisua zeukalako. Hau da, hor badaude, batzuk, irudi batzuk, non txikiteroak agertzen dira, harri jasotzaile, gerrikoarekin eta jarrita,
Horre die, nire moduan zigor. Osa, Zakien ipurdi potolua. ez da iporditxa zan, ero. Ipurdixa da, Bai, edalontzixan ipurdixa. Bai, potolua, astuna. Astuna. Bentzat, bai. Hementxe, zigor, inditzu dena da, otarrenxak pasa arrautzetik, ogi birrindutik, eta gero, olako broxeta baten laguntzakin, ingo ditugu bi jarri broxeta bakoitzean, eta honek, plantxan biharrian, plantxan bebai engeike, Baina, bueno, guk beste gauza bat ditzen dugun bitartean, honek joango die? Labera. Oso, no? Bueno, txikito, ez da, Begoñako ama Virginia ere uste, eta bertzen dela, irudi batzuetan, da bereien zaindaria da, Begoñako ama Virginia, eta hor txikiteroen egun ere badaukate, eta juten diran egurtzera, eta... Arrasateko maritxuka joio bada. Abitxo, ez da jakin. Bueno, edalontzi hori guk etxean batzu badauzkagu, nire janak zina, bate aletiken eskuduarekin, eta beste hon batero handi badaude, baina hori bai, esaten zuten, txikiteroa nahiago zuela, zorre pisua zeukanez, heldu inbarzen duen ondo. Eta pixka jote zinen kargauta, bakizu lengunien, kargauta horrekin, kargauta zoazela. Bai. Nik, sartu hori labera. 10 minutu dan doiez, honek labien. Oso ondo. Lehenguan jo nintzen, etxera patri, erosketak itetik eta karga egin da. Kotxetik holan, ni bi buelta ezeitearen, eramate ditu, dan txingak eramaten jungo ban izan moden. Lepo goraino ez da izan, eta Juanek, laugarrenekoak, eta igo gaioan da, nik Juan, bi bidaia zitearen kargauta jotenaz. Bai, hori izaten zuen poteadoriak. Nik bi buelta ez ematearen, batian hartzen ditu trago guztiak, eta erola kargauta jotenaz. Eta zan, ostra, Juan, hori sekulen txuka beneon. Hori, bota behar dut bat telebistan. Hola, beraiek esaten zutela, pixu pixka zeukala, oinarri gehiago zeukala, ero, ez dakit, horren besteako dan. Baina gaur egun egia da, olako opari dendetan eta souvenir dendetan saltzen diela, igual ez diela, egunerokotasunerako hain praktikuak, bat apurtzen bagatzu, kristoneko... Hor kristalpila gatu aldi, pisketa pila. Hola, nistripua izan lehike lodixa, baina nik etxean baditut bi. Bai. Eta, ez ditut erabiltzen, baina gustatzen jata ukitzea. Polita? Polita da, gure kulturan parte die, eta, ez dakit, ostabaitzako historian parte badie. Ebentxe ointxe ingot, gure edalontzitxotan, gure zurito berri honen edalontzitan, joango dan oinarrixa. Eta izango da, olako, aguakate edo guakamolea ez da, baina sasi guakamole krema bat. Hemen gazta krematxua. Gazta krematxua, honek guakamoleak berez ez daukala. Beste dana, aguakatea, martorria, lima eta limoian birrindura eta sukua. Baina, izango da, harinaua eta gero oliba olioak inbukatuko dugu. Beraz, krema hori goia zitzen. Hau da, zaien aurkitzia, aguakate batzuk, ondo ematen dienak eta bere puntuan dausenak. Batzutan hartze itxusotea ematen dugu biguna, baina gero beltza daude barrutik, eta... Hori da. Hor bakizu, suertia eta aldala emezez ezibilidanak ikutzen, ze badao batzuk bigun geratzen dira, jendeak horren beste ikutzen dituelako, azkenean geratzen dira bigunduta hori, bigutzen. Hor, atzo aipatu genduen, mikrobilabea, batzuk, esate dute, truko moduan oso horra baldin badao, eta nahi bai aguakatea erabili behar zuen mikrobilabean tartetxoa sartuta, erdi kozinatu moduan iten dela eta biguntxo beratzen da. Nik ez dut sekulein froga, baina teoria entzun daukat horretan. Egia da, guakamole egiten dozuenean, aguakatea bide dela krematxu. Ose, azkenean, intentzioa bada zapaltzia edo olako motraiu batekin eitxia. Baina, gogor badauz, erabilizeike bebai, ointxe erabiliko dugun birrintzeko gailua, edo gazta krematxua purtxo batekin lagundu puntu krematxu hori lortzen. Ez da ideala, baina, ze zapore aldetik eta nabarituko da. Hori da, nabarituko da, baina, da, apurtxo bat aurrera atarateko, aguakate horrek. Oso, ondo, bukatzeko ez da hit, broxetataz hitzein aldu, pintxo eta gizakia beti erabili izan duela. Euskal Herrian orokorrean ez da, baina Bizkaian badaukago ohitura txitsi urduntzian erretzeko gauzak, eta umekin mendira joaten garenean, zenbat aldiz guk nahita eramaten ditu, lehen txorixoa eramaten gendu, baina erabaki du txistorra eramatia hobeto dela. Azkenean umea txorixoa ez daukate pazientzirik, jartzen dute pixka gainetik, gainera bateo baino txingar pusketakin da jaten dute, eta barreutik erdi gordina eta kanpotik errea jaten dute. Orduan, hemendik aurrera erabaki dugu, ero txistorra eraman, ero txorixo egosi batzuk, gero makila baten urretxan makila hartu eta puntan sartu, eta txingarran gainean erretzen dituguna. Hor, badauko itxura, baina
gizakiak betidanik jan izan du, zerbait sartuta, ez? Kebab bat berez da, broxeta batean sartuta dagoen haragi oso espeziatua, ez? Azkenean, sukaldaritza aitzindaria beti sua izan da, eta suan... errezan inbehar pertsona. Hori da, bere egunien, holan eingo zabien eta holan geratu jako. Bai, eta mundu guztian daude, holan, hitz ezberdinekin, ezakit, kauko asamen broxetei korobatz, ero zatzliks deitzen zaizkie, nazte ezberdina batzuk barazkiekin bestatzuk, aragia bakarrik, aragi ezberdinak, frutanak inalditugu, batzuk aragia lehenengo onduta, espezie ezberdinekin, eta gero hartu eta zutan jarria, labean errealduzu, guk madeiran jangen ituen batzuk, luzeak zirela, gainera, maian jartzen zituzuten, zeukaten olako, ospitaletoan juten dana sueruan goterua juten dan katxarroa, olako bat maia jartzen zizuten, eta burduntzalia zen, olako katxarro bat. Hori Madeira, Portugal danez, eta Brasileko eta Portugaleko jana isa. Brasilera erazun. Brasilen ni besta. Eta baina, badaukie olako plater tipikuak, dela holan sotz bat, kebab bat izango bazan bezala, baina zure maixan. Bai, hori da, platertxoa behian zukuak eta erortzen behi, eta gero zuk jan ala, haragi hartu, jetxi zure platerera eta jan. Eta bitartean han zintzilek eta ematen du kompetizio bat ondokoarekin, ea zeine bukatuko lehengo bere sotz hori. Txorien uste dut egin genuela, errezeta hori, eta han berez, tradizioak esaten du, izaten dela ereinotz egurrian, hartuta ereinotz adarrak, hor sartuta haragia ondua, gaina ereinotz lehor ostoekin. Zuk ereinotz pila daukatzu zura maitxen, ekarri? Haragia bakarrik ingo du. Nik esan izan patri, nik ereinotzarekin, gaina bi zuaizka bakarrik dauzkau, eta horrekin ala ere. Hau, limandako izango da, limoitzar honek ekarri itxudanak? Ez da kabitzen, ez. Limoian dako, sardezkarekin zulotxo batzukein, edo sartu barruan, da fri, eta ero nahi gozu Jamie Oliver moduan, irestontzi moduan eskua erabili. Honek egia da, ez da euskala. Hoi, zikina! Ez da euskala honek, ez? Asik. Asia hondirik, beraz. Limoia putxu bat, ez hasi ez zuku. Bai, batzuk handiak izaten di, eta gero barruan, erdi sustantzi gabe, alegia. Hori da, hori txikiak esaten daukaro. Txezagore, ni sustantzi asko daukadalako. Entxe birrindu. Koparen oinarrian, hau, eta gero gainean, zelan izango, broxeta busti hortik eta krema honetan eta horri jan. Hori da, bebai, hau da, zerbitzatzeko modu bat, egin geikena da, broxetak plater batian jarri, eta hau holan saltza moduan. Beraz, ontxe zuzenduko. Gatzez, botakotza oliba olioa, itxoen gau broxetak egin egon arte, eta atarako dugu dana batera, piperautz aputxo batekin. Oso ondo. Betxuzlako goxo, itxen dien, hemen txelabian, frigituta egoteko hasien bezala. Beraz? Arregabe? Ez, hone gainera egurrak, ez dago hainbeste erretzen. Ez, egia da, metaleskoak izango hasien ja beste kontu bat izango zen. Ja, goiuka egon nintzen. Bitu, egurrezkoekin beste pintxo oso euskaldun bat etortzen zein gogorra. Zein? Hilda, bada ere, ez, broxeta bat bada, non hor. Hilda hor sartzen da, oliba, antxoa, eta azeituna bat, ez, ero piperri mina parkatu. Kasa Baie zen asmatu zen Donostian, 40. hamarkadan, txepetxa deitzen zioten, berari, hauni asmatu zen, han egoten zan bat, eta izena jarri zion, zezan Hilda, Rita Hayworth, pelikulan, hango bezain, berdea, gazia eta pixka bat pikantea. Hori da. Gaurkoa gazia izango da, berdea izango da, pikantea bebai, piperminagatik, beraz Hilda 2.0. Oliba olio txorrota bat, eta listo. Eta gaina, bi txepetxe, ni behitzat txepetxa, txikilla, nahi txepetza moduan, ordan baita, nire txepetza... Txikia zen nahi da? Txepetxa, ez, da txori txiki bat. Oso txori txiki da. Ba, hemen txe,
gure otarranxka eta aguakate edalontzitsuak. Bakotzen dago, Ordan goiara hau da. Hori da. Goitxua. Kontrastia berezia. Horan berua gero, Baina ontxe, bakitu zepazatzen dan hemen. Guakamole pila bat geratzen dela, bueno, aguakate krema orduan, honek bidau gero, ogia puesto. Bueno, ontxe hor daukago lasai. Hau ondo garbituko dula eta arraskada garbi iritsiko dela. Hau esan da, bihar, ostra, famatu neuna. Claro, ostirala. Telleria jauna daukago hemen, eskarian. Eskari berezi bat enguzku, beraz, bueno, ikustia nahi baduzue, bixar piztu ETV bat, eta etorri txorionera, gu hemen izango gara. Bizan, gora bihotza.